guztiak jaso, gurdiak prestatu, eta onuntza biatu ginen. Baina bidean izandako gorra berra batzuk medio gaur irritzi garra. Eta konturratu nahi berrandu irritzi garrela. Berratu inauterria azita dagoelako. Hala ere, berrandu irritziarren Urnietako herriari agur berro bat eskainiko diogu. Ez alda horrela, kalderreroak prest goazen ba. Urnietako herri maitea, iragarpen bat egin behar dizuegu. Eskontza bat! Eskontza bat! Nire biloba labanera eskontza. Begira, zein polita den. Nabioa tokatu zaio. Zozoa. Merkiadez! Nik txikitatik ezagutzen dut nobioa. Familiakoek denetarik probatu zuten berarekin. Adibidez, munduko ikastolarik oberenetara eraman zuten.